Bueno, hemen dugu berriro, beste ariketa bat, distantziarekin, puntu baten koordenada bat kalkulatzeko. Betetzen den baldintza izan da, puntuen arteko distantzia izatea 10 unitate. Orduan, eta pekuren arteko distantzia 10 dela hori erabili behar dugu. Beraz, kalkulatuko distantzia. Ken bost berbi gehi zazpiken bat berbi izan behar da 10. Berriro, daukagu ez ezaguna erro baten barruan, hau da errodun ekuazio bat, eta errodun ekuazioetan etzen dugu erroa bakandu, badago bera bakarrik alde baten, eta orduan berbi egin atalbietan, bai hemen eta bai hemen. Beraz, 100 berdin erro karratu berbi desagertzen da erroa, akarratu ken 10 gehi 25 eta zazpiken bat 6 denez gehi 36. Orain, 100 bestaldera pasata geratzen da. Akarratu ken 10 25 gehi 36 71. Vale? Ken 100 da ken 39. Vale? Hau, berdin 0. Teron, enbiar duguna da, ebatzi. Berdin. Minus B, minus 10, plus minus. Minus 10 berbi, 100. Ken lau, bider bat, bider minus 39, zati, bi bider bat. 10, plus minus, erro, lau bider 39, bai, da, hauze, bale, zati bi, hau da, izango da, 10 plus minus, 256, zati bi. 256-ren erroa, izango da, zuezki, 16. A ber, 16 bider 16. Bai, beraz, 10 plus minus 16, zati bi. Hau da, bi kasu. Lehenago kasua. Berdin, 10 gehi 16, 26, zati bi, 13. Eta bigarren kasua. Berdin, 10 ken 16 minus 6, zati bi, minus 0. Bietan, ordezten badugu, hemen, 13 ken bost, moten dau 8, berbi, 74 eta 6 berbi, 10 egun geratuko dala, eta minus 3 ken bost, minus 8 berbin, 74 berriro. Beraz, kasu bietan, egizatu inbarko genuke, egin gota bat. Berdin 13, izango da, 10 berdin erro, 13 ken bost berbi gehi 6 berbi, bai, ze da, 74 gehi 36, bai da, erro 100, 10 dana. Beraz, hau baliogarria da. Honek balio da. Eta berdin minus 3 bada, 10 berdin erro minus 3 ken bost berbi gehi 6 berbi, berriro minus 3 ken bost minus 8 gehi bi. 74 gehi 36, bengalengo moduan, bai? Beraz, baliogarria da. Beraz, ditugu bi puntu. Bata, 13 zazpi, 13rekin, eta bestea, minus 3 zazpi puntua.